Bueno, argitu zen horrelako ikerketa bat erabaki genunean eitia, beste askotan bezala komentatzen duzu zure inguruan eta horrela eta behin baino gehiagotan, esaten ziaten, baino ez aldu argitu zeik beste zereginik edo zeregin sakonarik egiteko horrela zentratzeko emakumezkoen kasuetan, ez? Bueno, nik egia esan ez ninduen harritzen horrelako komentarioik, baina hau esaten dut batez ere gero gertatu zitzaigunarekin lotuta datorrelako, ez? Eta orduan da, ikerketa taldea osatu zanean eta lanean hasi ginenean, lehenengo traba handi batekin topatu ginen eta izan zen datu faltarena, ez? Hau da, ez genekien zer nolako violentzian, nun geratu zen, nola eta datu asko faltazien, horrelako argazki bat sortu nahi genuena osatzeko. Orduan, normala da, azken finean balorerik ematen ez zaionari, interesarik ematen ez zaionari, nekez egingo da ikertu, eta nekez eskuratuko dira emaitzak, ez? Orduan, azken finean, bata bestearekin lotuta dago, ez? Orduan, badakigu memoriak oraindik bide luzea daukala, memoria entregaratzaile bat izateko eta lan asko behar dela, baina emakumezkoen kasuan horretara iristeko nik uste oraindik bide areta luzeago daukagula. Eta bestetik ere gertatzen zaiguna da, daturik ez dagoenean gizonezkoen esperientzia egiten dela unibertsalizatu. Hau da, gizonari gertatzen zaiona, hor nunbait sartzen geragu emakumezkoak, ez dakit hor galduak, bere esperientzia horretan, eta ekoa balitz bezala kontakizun hori. Orduan guk planteatu gendun, genero ikuspegia egin nahi gendula lan bat, genero ikuspegia oso gauza simplea da, eta da esatea, nola afektatu duen violentzia emakumezkoei, eta nola afektatzen dien violentzia gizonezkoei, eta kasu honetan fokalizatuko gara emakumezkoei nola afektatu dien. Eta egia osatzeko, segu jarri gera egiaren, hau da, biktimi zor zaie egia justizia eta errekonozimendua, gu lehenengo atal horretan kokatu dugu gure ikerketa, hau da, zer gertatu zen horretan, datua jaso nahi ditugu, eta alik eta zintzoena eta nik eta zabalik egin nahi horrek eskatzen du errealitate bilak jasotzea, bai gizonezkoena eta baita emakumezkoena ere, bestela ikerketa errena edo amaigabea geratuko zaigu, edo bestela gizartearen erdiaren esperientzia ingo genuke islatu, ez? Bueno, bi gauza esango ditut, bigarren mailak iturrietako datuekin egin dugula, hau da hemerotekatik eta baita ere beste publikazioetik hartutako datuekin osatu dugula ikerketa, eta oso importante den gauza bada, esatea eta azpimarratzea atariko ikerketa dela hau. Hau da, argazki orokor bat egin duguna, ze gu benetan bigarren fase bat egin nahi dugu, bigarren ikerketa bat egin nahi dugu, non kualitatiboki aztertu nahi dugun nolakoa izan den violentzia hori emakumezkoen kasuan. Eta horretarako jo nahi dugu, iturrietara, jo nahi du emakumezko horien gana, beraien ahotsetarik entzutera, nola markatu dien bere bizitza violentziak, ze ondorio izan dituzte, eta ze armak izan dituzte, edo ze tresnak erabili dituzten aurrera ateratzeko. Zer nik uste, ondo dago jakitea zer gehin duen kalte, baina ondo dago jakitea ere, emakumezkoak nolako indarra ateratzen duten, ez dakizki, zuri entzunda, eta inbesteko relatoak bildu eta bata besten ondoan ikusten indar izugarria dagoela aurrera ateratzeko, ez? Eta, hori izango litzake gure bigarren atala, eta hau da, atariko lantxo bat, xumea, besteik ez. Orduan, gure helburua izan du da giza eskubideen urraketak jasotzea, emakumezkoen kasuan, 1960 gaur arte, 2014 arte, violentzia zuzenean izan denean emakumeen kontra eta emakumeen gorputzain kontra, ez dugu erabiliko orain bigarren edo zeharkako biktimen datuak, eta bai Euskal Herrian gertatutakoak eta baita Euskal Herritik kanpo gertatutakoak, hau da, Euskal kasuarekin baldin badauka loturarik. Orduan, giza eskubideen urraketak izango da bizitza eskubidearenak eta baita ere osotasun fisiko eta psikikoarenak. Baina honetan, batez ere bigarren atal honetan, hor aurkitu dugu txunerik handienak, hau du, datu falta nabarmena dago, batez ere jo dugun iturrietara, hori esaten dute zaurituak, emagun atentatu baten ondorioz, esaten dute 50 zauritu egon ziela.
dago jakiteik zauritu horiek, eridos, erderaz, zer diren, emakumezko, umezko, edo gizonezko. Orduan, ez gera ausartu horrelako zenbakirik ematera, iruditzaiolako pixat arriskutsua, ez? Eta hor, lehenengo ondorioa, hoixe, datu falta. Edozein modutara, pentsatzen dugu, eta adituek esaten dute, giza eskubideen urraketak zenbakitan aurkeztea soilik badu emakumezkoentzat aurrisku bat, eta da gure esperientzia nolabait ere gutxiestea edo minimizatzea. Ze, estudio honek ematen duen aditzera, 10% izan dira emakume hildakoak. Beraz, 10% izan dira Euskal kasuan heriotza aurkitu duten gizonezkoak. Orduan, lehenengo irakurketa izango litzake, 10-tik bat soilik. Claro, baina guk ez dugu nahi soilik horretan geratzea, baizik eta guk jakin nahi dugu violentzia hori nolako izan da eta nola afektatu duen emakume horrekin. Ze, nahi baino gehienetan lotura bat egongo da, gizon eta emakumeen artean dauzkagun desoreka botere erlazioak gizarte honetan oinarri izango dira violentzia baldintza horietan eragin dituztenak. Adibidez, sexu erasoak ematen direnean, hori noski erabat lotuta dago gure desoreka honetan gizartean. Eta sexu erasoak ematen direnean, eta horrela esaten dute adituek, eta horrela ikusten ari dira behin eta berriz, eta nik uste gainera oso urrutitik datorrela, gatazka inguruetan edo gatazka momentuetan, gerletan, esan nahi berezia hartzen du. Ez da bakarrik esatea emakumezkoen gorputza objektu bihurtzen dutelako, baizik eta hori bihurtzen dutelako estrategia bat, eta da gerra arma bihurtzen dutela eta erabiltzen dutela emakumezkoen gorputza. Baina, hau utziko dut, eta gero pixak gehiago komentatuko dut, eta jarriko dizuet lehenengo fitxa, non hasten diran lehenengo datuak, bizitzeko eskubidearen urraketak nola banatzen diran egietzaren aldetikan. Orduan, drileta eta militar eta politiko-militar eta mendekuk 58 emakumezko hil dituzte, Guerrilleros de Cristo Rey, AAA, Grupo Santieta, Batallón Basko Espainol eta gal beste 9 hil dituzte, izatuko segertasun indarrek 7, eta ikerketa handiago behar dituen kasuak 4 dira, guztira 78. Barkatu, 78. Hemen gauza txiki bat, apunte txiki bat egingo dut, ikerketa handiago behar duten kasuak, gu argitu zen, horrelako kasuak aztertzen ditugunean, edo sailkatu nahi izaten dugunean, 3 poltsa egiten ditugu, bata da giza eskubideen urraketak, eta hori da, giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearen argitan, zer diran giza eskubideak oso argi dago, eta horretan sartzen ditugu. Eta badaude beste kasu batzuk, ikerketa handiago behar dituenak, eta horiek izaten dira informazio eskasa dutenak, informazio kontrajarriak agertzen dituztenak, egiletza aldetik ez da ona garbi zein da egiletza, eta orduan informazio gehiago izan arte horrelako poltsan gelditzen dira, ez? Hau da metodologia bat. Eta azkenik guk ere badugu 3. poltsa bat, izaten dioguna beste sufrimenduak edo violentziazko egiteak, eta horiek ez dira inundik inora giza eskubideen urraketak, baina bai kontutan hartzen ditugu uste dugulako violentzia bere sakontasun eta bere zabaltasun osoan ikertu behar dela batez ere, gero izan dezagun tresna ahalik eta hobeagoak bakigintzan. Eta uste dugun, naiz eta erreparazio eta justizia terminutan ez daukaten zerrikusirik aurrekoekin, giza eskubideen urraketekin, kontesto batean gertatu diela, sufrimendua sortu dutela, eta komunitateak ere sufrimendu bat izan duela hartako. Eta horregatik egiten dutugu 3 poltsa horiek, beste irabe. Hemen urrengo diapositiban ikusten da noiz eta zenbat atentatu ez zenbat hildako sortu dituen etak emakumeekin, eta guztira 54 dira pertsona hil dituenak, eta 33 dira emakumeak horietatik. Bestetikan, honekin ere genero ikuspuntua txertatzerakoan beste aurkikuntza bat egin gendun, eta izan zen, hemen, barkatu beraz dago, denboraik izan euskeraz jartziko, eta gainera, oso ikusten. Batetik, zailkapen bat egin izan nahi dugu,
Hau da, violentzia zuzenean zegoenean programatuta edo estrategikoki programatuta zegoen emakumei edo batzutan emakume horiek bere bikotekin, senarrekin, lagunekin, familiarrekin zegoelako hil ziren. Orduan, horren arabera egin dugu 54 emakume horietatik, horiek dira nolabait ere estrategikoki ez zegoela pentsatuta beraiek helburu bezala, eta horietatik 7 hil ziren bere bikotekin edo bere inguru familiar edo lagunekin zeudelako, beste 6 lehergailu batek edo edonalako violentziazko tresna batek harrapatuta, bestetan bereizi gabeko atentatuetan edo atentatu indiskriminatuetan, horiek izan ziren 22, bai espazio publikoetan edo supermerkatuetan, eta beste 14 izan ziren kuarteletxeetan. Hemen egia esan, egon ginen nahiko eztabaidatzen, ze azken finean ez dago oso garbi, adibidez, nik uste lehergailu bat edo atentatu bat prestatzen ari dena, eta pentsatzen ari dena jarri behar dula supermerkatu baten edo kuarteletxe baten, nik uste kontziente dela toki horretan aurrak eta emakumezuak daudela. Orduan, noraino den muga bat, oso muga fina da, kasu hauetan jakitea, beraien kontra den edo ez da den beraien kontra, ez? Hori apunte bezala. Eta beste 20 emakumezko hil zituzten beraien kontra ondo planifikatutako violentzian, ez? Eta horien artean 7 hil zituen etak, beste 2 talde parapolizialak eta eskuin muturrekoak, beste 2 manifestazioetan, beste 2 errepide kontroletan, beste 2 polizia zaintzapean, eta horietako bat gainera torturatua eta bortxatu izan zana, beste bat kale borrokak eginiko atentatu batean, beste bat eskuin muturreko taldek baitua, torturatua eta hil baino lehen, beste 2 sexu erasoak eta bortxatuak eta torturatuak izan ziren talde parapoliziale eskutik, eta azkenik badago beste kasu bat konfusioz edo arbitratez segurtasun indarrek egindakoa, ez? Orduan, proportzioa da, 54 emakumezko esan dezagun, ez zirela violentziaren helburu, nolabait esateko, edo estrategikoki pentsatutakoa, eta beste 20 erabakia zegoen beraien kontra atentatu izatea, ez? Beste datu esanguratsu bat da, 74 emakume joetatik, bata guardia zibila zela, hau aurreratu naiz, barkatu. Bata guardia zibila zela, bestea polizia nazionala eta bestea ertzaina zela. Hau da, beste guztia zibilak, 96ak zibilak ziren. Bueno, eta osotasun fisiko eta psikiko esan dizudan bezala eskubideen kontrako datuak nahiko nahastuak ditugunez, horietan zentratuko naiz batez ere bat emakumeen kontrako sexu erasoetan. Ze hemen ere egon badira ere. Eta Mari Kaldor bezalako eta horrelako nazioarteko adituek esaten dute gaur eguneko gerra modernoetan, eta gerra modernoak badaukate bere definizioa, ze giza eskubideen aurkako itzelazko sarraskiak izaten dira, eta horien artean gerota gehiago, gerota zabalduago dira neska eta emakumezkoen gorputzak astintzea, bortxatzea. Eta ez bakarrik horrela, generazio espontaneo, baizik eta estrategia bat dagolako horren atzean. Horrek benetako mina ematen dulako ez bakarrik biktimari, baita gizarteari ere. Eta gero bestetikan kasu horiek gainera, ez dira edo nekez heltzen dira epaitegietara, eta ondorioz nekez izaten du gizarteak horren berri. Orduan berriz ere aurkitzen gera aizberreko puntarekin, askoz gehiago dagoela, uste duguna edo argitaratuna dagoena baino. Hoizinek salatzen ditu kaso hauek, entzuten egira adibidez Mexiko, Kolombian adibidez, Kolombiarako akordioan bakarrik egiten da aipamen bat emakumezkoak parte hartu behar dutela politikan eta resoluzio edo gatazken konponketan, baina bakarrik aipamen txikitu bat akordio guzti horretan esaltzen da, non Kolombia izugarrizko violentzia jaso duten emakumezkoek, beraiek salatu duten bezala, baina behin eta berriz dira emakumeen elkartek egiten dutenak, Mexikon bezala,
eta hemen egia esan horrelako mailetara iritsi ez bagera eren, badago gure euskal kasuan sexu violentzia erabili dena modu estrategikoan. Eta erabili dituztenak izan dira talde polibizialak gure kasuan, ez? Eta gure kasuan dauzkagu violazioak egon ziren garai batean, batetik mila behatzen eta larogeita mazazpitik mila behatzen eta larogeira tarte horretan, 6 hilabeteko tarte horrekan, azarotikan maiatzera arte hor egon ziren 16 bat emakumezko gazte bortxatuak. Izan ziren gainera oso toki geografikoki oso lokalizatua, Irun Donosti bitartean, da Errenderian batez ere. Hemen ikusten duzuenez da, modus operandi hori nola izan zen, hemen azaltzen da. Eta nahi batzue irakurriko dugu. Hau da, denbora tarte jakin batean gertatzen dira, eta hori izan da 1989tik 1990 bitartean. Zigortu nahi dituzten gatazka politiko handiko gune geografiko gertatzen dira, orduan Irun Donosti Errenderi horretan, ez da Bermion ere gertatu da kasuren bat, ez dira bakarrik aritzen, 2 lagun baino gehiago behintzat arma dituzte eta armak erakusten dituzte, autoak erabiltzen dituzte, egiten dute itaunketak, egiten dute biktimen ideologiari buruz galdetu eta bar, eta impunitate oso aritzen dira, biktimak oso gazteak aukeratzen dituzte, eta gainera amaitzen dutenean, esaten dute gehiago ingo dituztela. Eta haude grupos armados espainolos edo batallon basko espainolek erremindikatutako kasuak izan ziren, ez? Badago deiak, egunkariak, garai hartan atera zuen horrelako berri txiki bat horren inguruan, eta irakurriko dizudana, pixat ikusteko nola zan, ez? Hau da, 1979an. Eta esaten du, en Rentería, una mujer de 16 años se encontraba con su pareja en el barrio de Sorginzulo, cuando 2 individuos armados les cachean y piden el carnet. Tras ello, se llevan a la joven en un vehículo SEAT 850 azul hasta los muelles de Lezo. Allí la atan, la interrogan sobre ETA, su ideología política y la de su familia, y ambos la violan. Los grupos armados españoles, GAE, reivindicaron esta y otras violaciones en un comunicado difundido el 15 de enero de 1980. Terrorela errepikatzen dira 15 izan arte. Badago beste kasu bat, 1975an gertatu zena Bizkaian, Kanala herrian, eta horretan izan zan juntzien apezaren bila. Eta apeza ez zuten ez aurkitu, bere arrebazena bortxatu zuten bertan. 1975. Praktika hori ere gertatu izan da, hori da beste kasuistika bat, batzutan gertatu izan da atxiloketa bat egitera jun, gizonezko batera atxilotu nahian eta beraz egotera etxean, eta horren arreba, ama edo baten bat eramatea komisaldegira, ez? Nobaitera beti zigortzen da emakumezkoa eta pagatzen dugu baitare gure alamenekoen gatik, ez? Esaten genuen bezala, bortxaketak oso larria dira, bai biktimantzako, hori bakigu eta zuk ondo esplikatuko duzu gero, horrelako bortxaketa batetikan errekuperatzea asko kostatzen da, psikologikoki batez ere, batzuentzat bizi osoa, daramaki hortaz errekuperatzea, baina baita ere gizarteak oso jota eta oso afektatuak gertatzen da, komunitateak asko sufritzen duta, horregatik bilatzen da horrelako tresna, hau ez da estrategikoki pentsatuta dago nolabait ere gizartea mintzeko. Bestetikan, hemen izan genitun bortxatutako 2 emakumezko torturatukoak eta baitare azkenean hil zituztenak kasuak ezagutuko dituzue, Anatere Barrueta, batetikan hori Loiun hil zutena, eta bestetikan Mari Jose Bravo Donostian inguruan Loiolan usteetatera agertu zala bere korpua. 2 kasu hauen inguruan ez dago daturik, ez da egon ez poliziak ez dituzte ikerketarik egin, ez da epaitegian ez da ikerketarik egin, eta horren inguruan bai irakurri nahi duzuet bere izebak momentu batean .ioa aldizkariari esan ziona, ez? La Guardia Civil hizo muy poco por investigar el crimen. En general, y a pesar de la Comisión Popular Investigadora,
Poco se hizo por llegar al fondo de las causas del asesinato. Se contrató a un detective, pero no pudo aclarar nada. Todo eran trabas, tanto en el campo jurídico como en el de la estricta investigación policial. Nosotras fuimos alguna vez al cuartel de la Salve, pero era perder el tiempo, porque nos trataban de malas formas y no sacábamos nada en claro. Honekin batera, handikan hilabete batzutara Mari Jose Bravo bortxatzen dute, eta Batallón Vasco Españolek errebindikatzen du, eta gainera errebindikatzen du honela: lo que le ha ocurrido a María José pasará a todas las mujeres vascas. Bueno, hemen dauzkagu 15 bortxaketa horien berri seguro gehiago izango diela, baina guk oso zaila egiten zaigu datu hauek biltzea. Hemen ikusten duzue, nun izan ziren, zenbat ze gaztet ziren emakumezkoak, eta egoera judiziala gehienetan zigorri gabe gelditu dela. Ega, fundatzea. Ez da hori? Abarkatu jazta. Bestetik, baiketak ere egon dira, izan nahi dut giza eskubide urraketa bezala emakumezkoak euskal kasuan baituak izan dira. Baituak izan dira, adibidez, etak berarekin zeuden gizonezkoen kontra egin nahi batzuen atentatua batzutan emakumea gorde du etxean eta eskuak lotu dizkie, edo beste batzutan etak atentatuak egin behar zituenean eta kotxeak laportzen zituenean, baita ere 13 bat emakumezko gu dakigula baitu zituen, kotxea lapurtu eta gero arbol baten tan agertu zen edo lotuta edo bere maleteroan, kotxearen maleteroan sartuta. Horrelako 13 bat. Eta gero bestetikan ere gogoratuko duzu hemen batzuk nola garai batean ere bai 1960 eta 1990reko hamarkadan nola talde parapolizialak dituzten esbastikak eta galitza emakumezkoen zein gizonezkoen gorputzetan grabatu. Lehenengo baitu egiten zituzten eta gero azaltzen ziren horrelako grabazioekin. Egia da gizonezkoak ere pairatu zituela horrelako sufrimenduak, guk zenbatu ditugu 15 bat emakumezkorik gertatu zitzaiona, eta kasu batzutan behin baino gehiagotan, badaude inkluso kasu bat 3tan tokatu zitzaiona sufrimendu horretatik pasatu behar izana. Eta oneraino iritsi gara, gutxi gora bera gure ikerketa, badakigu ikerketa honek badauzkala muga handiak, batetik datu falta, eta bestetikan daudela beste urraketak ezin izan ditugula ikertu, besteak beste espetxetan emakumezkoak dauden egoratan, bestetetan mehatxuak, bestetetan persekuzioak, bestetetan atxiloketa arbitrarioak eta abar luze bat. Eta horren lehen esaten nuen bezala, hau atariko argazki bat nahi izan, eta bide ematea, azken finean, bigarren ikerketa sakonako bati, kualitatiboa beharko lukena izan eta izango dena, eta kontatuko duena edo bere asmoa da, bizimak izandako emakumezkoen testigantzekin. Eta bukatzeko nahi bazue, ondorio gisa nik esandakoa gutxi gora bera jarriko dizuet hemen pantailan.